zen agindu berriak. Noiz zelduko diren zain daude guztiak. Zartzarek eo hartu boneta zerriak. Zuek ezagertea nahi duela herriak. Kotxe diginten eta borra erakutsi. Autoritatea nortuen jakinarazi. Nik ez daukazurekin egoteko gogorek. Kotxean sartu eta aldean mende. Bator, pues píllame la sartén, el cubo de bacalao y el bote de vaselina.